Kaixone, gaurko bideoan hainbat mintza praktika proiektu zitzaingo dizuet. Nik ezagutzen dutenaren arabera bi proiektu daude, bale? Bat kalean eta bat sarean. Kalean funtzionatzen duna mintza laguna deitzen da eta euskaltzaleen topaguneak bultzatua eta bestea mintzanet dala sarean berdina egiten mea sarean. Hau da mintza laguna, bale? Mintza lagunekin, noiz nahi, non nahi, mintza poza praktikatzeko izenen bate epea zabalik, eman izen. Ni nago Lasarteko taldean. Bueno, Lasarten solaski egiten da. Bai, bueno. Bai, berdina, bale? Orduan, zer egiten da? Pues egiten dena da, apuntatzen da jendea, eta juntatzen da, ba, euskara ikasten dabilen jendea edo euskara hobetzen dabilen jendea edo dana delakoa, ba euskaraz ondo moldatzen den batekin edo batzukin eta orduan pues taldeak sortzen dira, pues izan daitezke gure taldea adibidez bi pertsonakoa da, baina izan daitezke gehiagokoak, vale? Eta orduan ba saiatzen dira kuadratzen bazaletasunekin, edo adintarte antzekoa, edo, bueno, bizi estilo antzekoa, edo dana alakoa, eta orduan, ba, planak egiteko elkarrekin, eta bar. Teorian, astean behin, egoten da ordu bat. Gero, batzuk agian gehiago egongo dira, beste, dana alakoa. Baina, teorian uste, helburua dela, sogu ez gehiago egoten ordu bat, gugei egoten gehiago. Baina, teorian helburua da ordu bat egotea. Bastante modu erakargarria iruditzen zait espazio informaletik euskararekin konektatzeko, soltura lortzeko, harremantzeko euskaraz, ez? Porque adibidez, neri tokatu zaizkiten mintza lagun gehienek zeukaten gauza bat komunean eta esan sentitzen zutela, ez zutela beren inguruan, ez zutela inor euskaraz hitz egiteko, ez? Ez zeukatela zeinekin hitz egin euskaraz. Ta orduan hemen topa dezakete jendea, ba interes komunak dauzkatena eta orduan interes komun hoiek zentralitatea hartzen harremandu. Vale? O sea, ez jutea euskara ikasterenoa, baizik eta gustatzen zaidan zerbait partekatzen duen norbaitekin euskaraz hitz egiteranoa. Orduan, nire ustez, hor aldatzen da pixka bat txipa. Bale, hori da, kalekoa, bale? Jarriko izue testeka behian, porque daude bideoak eta horrela, eta interesgarri izan daitek. Mintzanet, nahiko kasu antzekoa da, baina nigo nintzenean parte hartzen, pandemia garaian egon nintzen parte hartzen, Skype bi ez egiten zen, orain ezakit Skype erabiliko duten, edo beste zerbait erabiliko duten. Hemen jartzen duna da, mintzanet, euskara online eta doan praktikatzeko aukera ematen duen egitasmoa da, ez dago helburu didaktikorik ez da eskola bat. Soltura irabaztea eta lotxa galtzea dira proiektuaren xedeak. Bieratara parte hartu daiteke, bide lagunak euskara zongiaki ez du titulorik behar, eta bidelariak praktikatu egin nahi du, gutxienezko maila B1. Orduan horrekin, parte hartu zakezu eta jarri zaitezkete hitz egiten, gainera mintzanetek dauka gauza grazioso edo kurioso edo polit bat, dala munduan zeharreko jendea tokatu altzaizula, porque claro, mintza laguna Euskal Herrian dan bezala, porque da kalean, mintzaneten agian tokatu altzaizu, nizarakit, Kalifornian euskara ikasten da bilen pertsona bat, B1 maila bali mauka, tokatu altzaizu Kalifornian euskara ikasten dabilen pertsona bat. Eta bastante gauza kuriosa da, eta pues, hori, baizan daiteke aberasgarria modu askotan. Bi mintza praktika espazio dukin, beste espazio batzuk daude interesgarriak irutzen zaizkitenak aipatzea. Alde batetik komunitateak daude, bale? Komunitateak internet bidezko taldeak dira, gai jakin baten inguruan hitz egiteko euskaraz. Eta adibidez, ni hemen ibiltzen naiz hainbatetan eta gamer hauntzian eta manga anime komunitatean,
bai ikusiet, ba, hola jende desiente, ba, ez dagoena ohitua euskaraz hitz egitera, eta baliatzen dituna komunitate hauek, ba, gustatzen zaion gaiaren inguruan, euskaraz hitz egiteko. Eta oso interesgarri irutzen zait alde horretatik. Ez dut euki irudi hobeagorik, ba, ba, horrein ikan oso gutxi egindalako, hoien inguruan, eta ordan pues, etzegon irudio beagorik ilustratzeko, ordan, bueno, pues, jarri izuet elbideekin. Gero dena dela jarriko izkizuet deskripzio kutxan, elbideak, pues, nahi dutunak behiratzeko. Eta honetaz gain, eta pixkat pasiboago, zer non ikusiago. Zer non ikusin, hainbat gauzaude. Alde batetik, katalogoan ikusi ezakezue euskaraz dauden film eta telesailak non dauden, bale? Orduan, ba, adibidez, joten zate honea, eta hemen ikusi ezakezue, ba, hainbat irizpideren arabera, ze euskarazko eduki dauden plataformetan. Bestetik, zinema dago, eta azkenik YouTube euskaraz dago. YouTube euskarazen, ikusiko dituzue ehundaka kanal, euskarazko edukia sortzen dutenak, bale? Oso anitzak. Eta hemen ikusiko dituzue azken bideoak. Orduan, YouTube euskarazen sarrera horria izango da, YouTubeen sarrera horria, baino euskarazko edukia bakarrik filtratuta nola izateko. Eta zerrendetan, ongo dira, ez daude kanal guztiak, baina ikusi ditzakezue, pues, gaika, sailkatuta. Hau guztia, bago baitare aplikazio batean dela, hemen azpian agartzen dana, ZNITB. Eta hori, instalatzen badezue, bai, telebizetan edo bai mugikorretan, pues, ikusi ditzakezue, hau, baino aplikazioan bertan. Tardan, pues, adibidez, telebistan ikusi ezakezu, eta ni daukat telebistan instalatuta YouTubeen ordezko bezala, eta adibidez, pues, hor daukat euskarazko eduki guztia. Eta iruditzen zait, ba, lau hauekin, egiten dela nahiko kombinazio ona, eta, bueno, ba, izan daitekela oso baliagarria, ba, erosoago sentitzeko hizkuntzarekin, erreztasun gehiago ukitzeko, hitz gehiago ezagutzeko, eta barrez, eta ba, zuri gustatzen zaizkizun gauzak erlazionatzeko erresago hizkuntzarekin. Bueno, eta orain kontatu nazu pixkat, ezagutzen zenuten mintza laguna edo mintzanetekin mena, ba, zeneukaten haien berri, parte hartu dezute bertan. Eta bestalde, hauek pentsatzen dut probleagoa dela, komunitateetan parte hartu dezue, ezagutzen zenuten euskarazko eduki sorkuntza, nahiko nuke jakin, ba, ze pentsatu dezuen, ea ze iruditu zaizkizuen ekimenak, ea parte hartu dezuen, ea komunitateen eta euskarazko eduki sorkuntzaren kasuan erabiltzen dituzuen, ba, pixka bat guzti hori. Ezakit, gustatuko litzake zuen iruzkinak irakurtza eta ea ze komentatzen dira zuen. Ba, gustatu bazaizue bideoa eman like, arpietu nere edukia gustatzen balin bazaizue orokorrean, eta baliagarri iruditzen bazaizue elkarbanatu lagunekin. Asi que hori. Eskerrik asko ikustagatik eta hurrengo arte.